Azten eta ikasten ari garenean beti dugu ezetz aurrean, egin behar ez duguna eta egin ezin duguna. Lege arau eta jarraibide guzti horiek ezezko forma ematen zaizkigu. Eta bai, azten gara, eta ikasten dugu, eta motxila kargatzen dugu, eta munduan barna ibiltzen gara. Baina, eta ikuspuntu aldatuko bagenu. Zergatik ez gara mintzatzen egin dezakegunaz, lor dezakegunaz. Zergatik ez dugu ezetza alde batera uzten eta baietz erabiltzen. Baietz, anai arreba garela. Ibiliz, irudika ezinezko tokiak aurki ditzakegula. Beste era batera egin dezakegula, elkarrekin egiten badugu. Garrantzitsuen aurretik jartzeko gai bakara. Adiskidetasuna. Baietz, jolasean ibiltzaitezkeela, urrun badago eta iristen ez bazara, agian elkarrekin irits gaitezkeela. Baietz, galduz gero, ez dela ezer gertatzen, aurkituko zarela eta berriz ere bideko bazterren batean topatuko garela. Eta guzti hori bizi izan duzunean galdetuko dizut. Alda dezakegula uste alduzu?